zoritzarrez bigarren alditan deitu dugula elkarretaratzea San Fermin hauetan, ba, jarraitu direlako erasoak, ba, intensitate ezberdinetakoak. Eta nazkatua gaude, asperturik, eta beste gunean ja argi utzi genuen ezin dugula gehiago gai honekin, eta espero dugu gaur ere errefuse izatea erantzun hiritar handia esateko, ba, gurekin batera eskubidea dugula aske izateko, aske bizitzeko jaia, eta ez dugu lertzen eta ez dugu onartzen, ba, gizonezko batzuek duen jarrera. Eta ez gara etxean gelituko, guk kalea geurea dira, eta eskatzen diogula gai ez badira kontrolatzeko, beraiek geldi daitezela etxean, eta utzi pakean gu jaiak disfrutatzen. San Fermina hasi zirenetik, emeletzi eraso sexista ezagutu ditugu. Horietariko lau intensitate handikoa, iraina, urkimena, akoso eta muturetako egoeratan bortxaketa. Porque todas nosotras queremos vivir las fiestas libres, tanto de día como de noche.